Eta gero, zelan aldatu zen, ze hor momentu beten, bai Eibarretik eta Ermutik eta enpresa asko etorri zen herrire, eta herri asko aldatu zen orduan, ez da? Bueno, hoxe, aldatu jalo, creo. Zezan batzu barik, tabernak eurek berrezen lehengu geuzan. Osea, taberna asuntu ezan gehitu izan, berrezen tabernak, taberna asuntuek, guk gazti ginen nien da, hoi, barden zamarra eusan, bueno, hoi. Oindala, urte batzuk arte, taberna batzuk, ondie bakarrik. Ontxe bertan, klaro, badakuzuz honeke, topa eta baina oingu di horrek. Lehen topa ez zeuen berrezen dizen zi tabernak, hasi izan Pedro Juarena. Da gero, nik gaztin zenien txaparronago, atendia, kruzeko, han taberni izan. Da gero, taberni ikendu duen da Julintxonak zabaldu duen. Julintxona, Pedro Juarena, fondie, da... Eta gero hemen goien ganeketxe eta... Ganeketxe, goizen ganeketxe. Beste tabernak ez zeuden.